izan ziren horiek etorkizunean ere izateko. Oraina gara, iragana izango garelako. Apirilaren 26a, Gernika. Apirilaren 26a, geroa. Gezurrekin bombardatu digute, garaien historiarekin metraiatu, herriaren isiltasunarekin Gernika berreraiki nahi izan dute. Egia, egia gara, iragana garelako. Eta oroimen historikoa da etorkizuna. Suntzitutakotik berreraiki garelako, errautzetatik sua piztu delako, bombekin hil zituztenen oinordeak garelako. Bagarelako, etorkizuna direlako. Oroimenak bizirik dirau. Gernikarron historioak egiten duelako herria, eta herritarrek etorkizuneko Gernika. Gernika, oroimena, etorkizuna.